Zabalasa! Kaixo lagunok, gaur udazkenari buruz hitz egingo dugu eta udazkenan gertatzen dena azalduko dizuegu. Zenbat osto ditugun hemen! Ze politak eta ezberdinak dira danak. Ikusiko ditugu. Batzuk handiak, beste batzuk txikiak, batzuk marroiak, beste batzuk horiak, gorriak, berdeak, zenbat kolore, zenbat forma eta zenbat tamaina ezberdin, ezta? Txiki batzuk hemen, handi batzuk hemen, denetarik. Oso politak, batzuk simurtuta dauz, beste batzuk ez. Gustatzen zaizkizue, bai, ezta? Oso politak dire ostoak. Hona hemen gure udazken fruituak. Hau, ziztatu inaz, zer da hau? Kirikinoa izango da? Ziztatzen du. Baina, kaixo, kirikino bat zara? Ez dakit nik, buelta emango diogu, beldurra moten dit, kontu handiz, Hau, hala! Gaztaina bat zeukan barruen. Orduen gaztainak hemendik agertzen dira? Hala, izugarria. Kontuz, honelakoak aurkituko dituzue basoan, baina kontuz, ez dira kirikinoak, baina baita ziztatu egiten dute, bai? Hemen dugu orduen, gaztaina. Gaztaina mota ezberdinak dauz, eta baita neurri ezberdinekoak. Beitzu, hau adibidez, daukan azala ez du ziztatzen, honen ezberdina da, bai? Zabaldu barik dekogu hemen bat ikusteko, pilota bat dirudi jolasteko. Oso ondo. Hemen dituguz beste batzuk. Zabalduko dugu bat? Oso ondo. Hemen ikus dezakezuen nola barruen gaztaina daukaten, bai? Oso ondo, hemen ditugu beste batzuk. Gogorrak, entzun. Oso ondo. Eta hemen beste gaztain batzuk. Hauek dire ezagutzen dituzuen gaztainak, bai? Batzuk jana aldira eta beste batzuk ez. Niri jaten direnak asko gustatzen zaizkit. Gozo dauz. Hemen almendrak ditugu, bai? Baita ere neurri ezberdinekoak. Eta hemen bat erdi zabali dekogu, zabalduko dugu. Oso ondo. Eta hau da, jaten dana, bai? Ze gozo, almendrak gozoak dire baita. Eta hau, bere azala. Ia beste bat zabaldu dezakegu. Entzun. Eta hemen, fruitua. Fruitu hauek berriz, ez dira jaten. Hemen ditugu eskurrak, bi alde dituztela, txanoa edo goiko partea, bitxu hemen, boina dirudi, ezta? Kaixo, lagunok! Gustatzen zaizuen nire txapela? Oso ondo. Eta eskurra, hau da, txerriei asko gustatzen zaiena. Eskurrak jaten dituzte txerriek, bai? Eta hemen dugu, ez ezagunagoa den beste fruitu bat. Honen izena da, garangorri. Bola antzekoak dire, bai? Oso ondo. Beste fruitu batzuekin jarraituko dugu. Orain, jaten den beste fruitu batzuk. Zeintzuk dira hauek, ziur ezagutzen dituzuela. Intzaurrak, ezta? Oso gogorrak dire. Eta, kanpoko azala kendu egiten dugunean, barruko fruitua jaten dugu, bai? Sartzen dugu, konta unirekin, 1, 2 eta 3, danok, venga! Oso ondo! Berriro egingo dugu indarra, venga, danok batera, 1, 2 eta 3! Oso ondo! Orain, ziur, primeran zabaltzen dugula. Hemen dugu. Hau da, intzaurra. Basoan aurkitu ditzakegu, oso politak dira, eta baita oso divertigarriak. Deko gomen, neurri ezberdinekoak, txikiagoak eta meheagoak, beste batzuk handiagoak eta zabalagoak. Oso politak dira, bitxu hau, ze txikia.
ze polita. Hau dire pinaziak, bai? A ber, ia, zabaldu dezakegun. Pinaziak, hemen ditugu, bai? Danak heldu ditzakegu, bai? Bueno, beste frutu batekin joango gara. Urra, kanpoko azal fina dauka, ez da jaten. Gero dauka azal gogor bat, eta barruan dau jaten dan fruitua. Baina nola zabalduko dugu hau? Badakit, lehen erabili dugun tresna bera erabiliko dugu. Opa! Bat, bi, eta hiru. Barruan dau, eta orain nirekin, Bat, bi, eta hiru. Oso ondo, apurtu dugu kanpoko azala, ikusten duzue, eta barruko fruitua hemen dugu. Hau da, niri gehien gustatzen zaidan fruitu lehorra. Horregatik bakarra daukagu hemen, beste guztiak jan egin ditu dalako. Bueno, hauek dira gure udazken fruituak. Ze politak, ezberdinak eta divertigarriak diren. Gogoratu hau guztia lortzeko bakarrik egin behar dozuela, paseotzu bat emon, basotik, bai? Basoan topa dezakezue onerako fruituak eta lehen aipatutako hostoak. Gainera, hostoak zapaltzea oso divertigarria da. Badakizue zergatik? Zarata asko egiten dutelako. Entzun. Zelako zarata, ezta? Gu zapaltzen ditugunean, honelako zarata lortzen dugu. Niri pilo gustatzen zait, basoan bota jarrita, salto eta salto egitea hostoen gainean. Hemen jarri ditugu platar gainean lehen haizeak eraman dituen hostoa, berriro batu eta hemen jarri ditugu, eta fruituak botako ditugu gainean, bale? Bueno, basiko gara, eskur batzuk, kastainak, kastain berezi hauek, pinaziak, garangorriak, danak almendrak, danak botako ditugu, gure plater handi honetan. Bitxu, ikusi duzu pina buru hau? Ze txikia den? Ze polita, ezta? Ikusten duzue, arroza itxura dauka. Ikusten da? Oso ondo. Txikitxo hau, hemen alde batean utziko, ez da dia galdu. Beste eskurra, garangorriak, intzaurrak, kastainak, fruitu guztiak botako dituguz, platerrean. Plater honetan bai ditugula udazken koloreak, ezta? Marroiak, gorriak, horiak, laranjak, marroi argiak, kolore guztiak ditugu. Bai polita geratu zaigula. Bueno, esandakoa badakizue basotik paseotzua emon eta egin zuen plater apainduak, bai? Nahi baduzue, bidali guri argazkia. Bueno, lagunok, gustatu bazaizue, badakizue jarraitu Kabalazako bideoak. Agur!